Maialen Eze izan naiz eta gaur egun ba, ikerlanen nabil lanean zibersegurtasun arloan. Batxiergoan, nik nahiko argi neukan ba, teknologia mundutik edo jarraitu nahi nituela ikasketak, fisika eta matematika zirelako nire gai gustokoenak. Eta orduan, ba, ingenieritza ezberdinak aztertu ondoren, ba, erabaki nuen Euskal Herriko Unibertsitatean Industria Automatika eta Elektronikaren ingenieritza ikastea. Eta ikasketa hauek amaitzean, ba, nire erabakia izan zen sistema txertatuen arloko master bat egitea. Eta bertako praktikak eta master amaierako lana ikerlanen egiteko aukera izan nuen, eta hauek amaitzean sortatu zitzaidan aukera ba, tesiarekin edo nire ikasketa jarraitzeko. Eta orduan ba, ikerlanen zibersegurtasun munduan doktoretza tesi bat egin nuen, eta hau 2022an amaitu nuen. Eta geroztik ba, ikerlanen nabil lanean, zibersegurtasunaren arloan edo, eta nahiko mundu interesgarria iruditzen zait, eta oso gustora nabil ba, zibersegurtasunaren mundu honetan lanean.